Kaixo, nire izena Ariane da, eta familia kristau evangeliko batean jaio nintzen. Berez, berpizkundea bada gako garrantzitsu bat gure bizitzan. Azken batean, guretzat garrantzitsuena da Jesus ez dela geratu buruz gainean, baizik eta berpiztu egintzala, eta honek salbazioa ematen digu. Azkenean, berpizkunde honek hartzen duen papera da oso garrantzitsua. Da gure gakoa eta da gure oinarria. Pertsona askok sofritu egin dute bizitzan zehar, inkluso hil egin dituzte haien fedeagatik, baina ezberdintasun bakarra Jesusekin da bera etzela hil eta hor etzen amaitu istorioa, ez? Bera berpiztu egin zen eta modu honetan ezberdintasun nabari bat egiten. Horregatik guk gure gurutzetan, elizetan, baita adibidez, lepoan eramaten ditugun lepokoetan eta horrelakoetan, inoiz ez dugu ikusiko Jesus gainean. Zeren guretzat gurutzea badago utzik. Jesus berpiztu egin zen eta hori da benetan ospatzen duguna.